Jakingo zenuen izendatzen sexu transmisioko gaixotasunen bat? VH, no? Bai, gezi, klamidia, sida eta horakoak die, sida da ezagunena, baina asko ez ditu ezagutzen. Bai, VPH eta VIH adibidez. Ez dakit, gonorrea, sifilia, VIH-a, ez dakit, herpesa, bueno. Sida eta hortaz aparte gutxi. VIH da bat, no? Eta ez dakit. Eta zure ingurukoekin berba egiten duzue gai honen inguruen? Bai, esan ez asko, esan normalien ez. Ez, deus. Ez, esan ez. Bai, batzutan, bai, arruskua edo ikusten dugunean, bai. Hitz egiten dugu, nahiko normal, bai. Bai, gertuko batzuk hartu izan dabez, gura ez direnak, eta bueno, gero komeriak. Datuek nabarmen da biziken gora azken aldizen gaixotasunena, segaitik uste zu dala? Ba, igual, preservatiboen erabilera edo agisten ari delako agian nire ustez. Ba, ez dakit, nik ez detentzun asko, baina igual tabu eta informazio falta batxik izango zen. Ba, adibidez, guk batxin bai eman zigutela txarla pare bat, baina ez dira oso informazio asko guai izan da. Ez dakit, igual horregatxik izango informazio falta bat ikan. Jendia ez da belako baizik erabiltzen, eta ez da lako konstiente horako gaixotasun daudenik. Ba, igual, apurtxo harrela joven gaelako, bai, ez? Bueno, ez dakit, nik uste dute gero eta goizago ere hasten dela harremanak eukitzen, gazteria. Ez dakit gure garaian berandutxu bilten ginen edo, eta, bueno, modu igual libreago edo baten bizi dira, eta ez dakit nik preservatiboa horren kontra dagoen edo. Ezagutzen duzu babesterako preservatiboek edo beste babes neurriren bat? Ba, nagusiki hori, preservatiboak, eta bueno, baita ere gero emakumeak badituzten dola pastillak edo baita ere. Ba, kondoiak, preservatiboak. Ba, gauza bat jartzen duzula hemen, emakumeentzako, eta bai hori hormonak, gero pilulak bai. Alde batetik kondoiak gizonezkoentzat eta gero emakumezkoentzat poltsa hauei guazak izena. Baina, tipo, horiak. Betiko kondoia eta olakoak bai, betikoak, no? Bueno, batez ere preservatiboa holan, gero emakumeen preservatiboa ere bai dago, eta gero holan barrera direnak nik horrek ezagutzen dudaz, gero beste batzuk baina ez, baina diua edo beste pilula antikonzeptibo eta horrek sexu transmisioko gaixotasunen kontra ez da egiten, baina, bueno. Eta gaztiek gaur egun olako babes neurriak hartzen da bezenien, uste oso dala haurdunaldiak saiesteko edo gaixotasunak saiesteko? Ni uste igual beldur gehiago dagoela, hori. Bueno, sexu transmisio baino, hori, haurdunaldiak bai. Haurdunaldiak saiesteko, bai. Gaur egun emakumeak gehienak pastilla ibiltzen dutenez, zate dizute, ez da beharrezko ibiltzea kondoia, eta gero hor da infekzioak daudenean. Uste oso gaur egun gaztiek ez diela inkonsiente daukien arriskuaz, edo adibidez garai baten gehiago berbetan zala VIH-ai buruz edo IAS-ai buruz? Bai, garai baten asko hitz egiten zen, ez? Drogaren inguruan gertatu zen guztiagaz ere, eta heroinagaz, eta ez dakit ez, nik uste dute pilpilean egon zen gai bat izan zela, eta gero gauza horiek astu egiten dira eta ziklikoki bueltatu behar eta gogorarazi behar. Nik uste gure garaitzen hor aukigau gaixotasuna ez, eta proba konstiente eginen. Eta nire semalabak eta izan da oso gutxi ezagutzen dabe gaixotasuna, ez da hitz egiten horren beste. Eta adibidez zure semalebekin berba injozu mota honetako gaixotasunen inguruen? Bai, hitz egin da, baina holan oso gainetik izan da. Ez du asko sakondu, igual gehiago sakondu bieko gauen. Egin beharko dugu, ez dugu horretan pentsatu, baina bai, egin beharko da berba. Ni mutiko bi daukadaz eta mutilei eta neskei azkenean oso desberdina dagokien papera, jarri edo jartzen utzi edo tal, edo ez, emoten dago guztion erabakia dela, baina horre badago espresio batzuk,
mutilekiko, neskekiko, eta bakoitzak bere papera dauka, eta, bueno, guk gurasok ere gure hain beharko dugu.